Gu berrion guztioi gaur olentzera apur bat lehenago iritsi zaigu eta zinbait opari ekarri dizkigu kasu honetan bederatzi karta sobre eta barrez bedut ere zuekin olentzera ondo portatu izango dela eta egun hauek alai igaroko dituzuela eta bideoa gaur igoko dut bihar gaur kalera irtetzen naiz eta euskalo bihar igual izango da resistentzia eguna lo ez gelditzeko edo horrelako zehozer eta horregatik gaurko bideo hau eta ere hasiko gara lehen sobrea irekitzen koboltzetakatako barenak eta nolako kartak dauzkagun lehen biziko sobre honetan normala, hau ere eta normala hasiko gara honekin bidez bosgatik gelatina berdea txanda amaieran bat bi moko bat konbokatzen du edo sortzen du provokarekin bosgatik, eta klase guztientzako da, beren eragiko hau, adibidez hirugatik bibi bat, azkien hiltzen denean txampon bat zure eskura gehitzen du eta hau da apaisaren txat edo sacerdotaren txat, apaisa nire kamara honekin bosgatik inbokatzen duzunean lau gema edo gutxiago duten esbirro bat zelaira uste dut bidaltzen duela sortzigatik zazpi bat eta surtitzen dutenean inbokatzen duzu 7 larroaz bat eta horrein poco komun bat gatik gerrito batalla etxairentzat gema bat balio duen esbirro aleatorio bat zorrarazten du behintzat karta hauek berriak dira nire horretaz aparte urrengo sobreekin jarraitu horrera oso arra ez normala beraziko gara mendik adibidez bat gatik esbirro bati 3 puntu nola izango litzateke hau ego nahiko espeso 3 puntu osasun ematen dizkio esbirro bati eta zuri ematen dizu 3 puntu armadura eta hori da druidaren txat edo panoramix intxisoaren txat panoramix moduan hau bigatik 3 bat eta zelaira bidaltzen duzunean lapurtzen duzu zure arman dagoen zure masoan dagoen arma horietako bat laugatik armadura 6 armadura ematen dizu eta lau gema gutxiago balio dizun esbirro bat inbokatzen duzu intzisoaren txat eta hau pikaroaren txat eren jarritu dugu hemendik 6 gatik 5 puntu armadura eta efektu extra bat gehitzen dio zure eskuan dauden
kartetatik eta gerlariarentzako da, eta hau poco komuna dena. Hirugatik, bi esbirro lagunkoien bat kopiak edatzen dituzu. Azken atxarekin eta suntsitzen direnean. Ez, barkatu. Hau da, inbogatzen duzu bat kopia, bi esbirro, azken atxa edo alientoa duena. Eta sacerdotearen txat izango litzateke. Hau. Vale, joango gara urrengo aquí. A ver. Vale, hemen epiko bat dugula uste dut, beraz. Hemen. Bat gatik, bibliotekario kobol. Karta bat lapurtzen duzu. Eta horren truk zuri 2.min egiten die dauda astiaren zat. No, erabat ez. Bederatzi gatik, lau amabi bat, probagar. Eta klase guztientzako erabilgarria den karta bat izango litzateke horreko hau. Hemen, hirugatik. Dragoiak direnei 6.min egiten die eta hori nahiko baliagarria da, besteak dragoiak baldin baditu eta bar, eta klase guztientzako da. Poco común dorada! Laugatik hiru bat eta suntsitzen dutenean inbogatzen duzu bat kopia bat eskuan duzun esbirro den eta hau da epika. Epika! Vale, laugatik, lau bat. Inbogatzen duzunean, sartzen dizu zure mazoan 3 enboskada. Eta bat lapurtzen duzunean, lau armi arma bat inbogatzen duzu eta pikoaren txat da. Hau ere pikoaren txat da, hau hastiaren txat, eta hauek dira neutralak izango diren horietakoa. Guazen ba, urrengo sobretxoarekin. Vale. Beste pika bat, ez dago txarto. Vale, hemen. Hidreko erugatik bilau bat. Eta erasotzen duenean ondoan dauden esbirroi ere bere zure etxaiari erasotzen badiozu esbirroari, bere ondokoei etxaiaren esbirroi ere eragiten dira. Bosgatik bibi bat, gehibi ondoan dauden esbirroentzako. Gero gazen hemendik, batik, vale, hau da iztairentzat, neutrale eta hau intxizua ez. Apaisarentzako. Eta etxaiaren etxizo aleatorio bat kopiatzen du eta zure eskura bidaltzen du. Oso arraroa dena. Hirugatik, lau bat. Eta zure txandan den bakoitzean etxai aleatorio bati erasotzen die, hau da gerlariaren txako, eta hemen epikoa. Epika! Lehen izan dugun karta berdina pikoaren txako kasu honetan, eta bestean ere bai normala denez. Guazen urrengo txandarekin. Vale, guazen hemen. Bigatik, sortzi.com egiten dio esbirro bati. Eta urrengo txandan 3 gema gutxiago dituzu eta hau da hastiaren txako. Profund dorada! Hirugatik gehi bat osasuna esbirro guztientzako eta karta neutrala dena.
ona, hirugatik bat, eskudo divinoa, hau da, erasotzen dizuten lehenengo aldian, ez dute suntzitzen, eta zuk bera suntzituko zenuke, batez ere, etxai potenteak edo provokar duten etxai aurre egiteko oso ondo dago pozoia. Vale, segatik, bos bat, paladinaren txako, eta kristal bat gutxiago balio du zilarrezko eskua duen rekluta bat erabiltzen baduzu eta paladinaren txako da, eta beste bat oso arraroa dena. Hirugatik, sekretu bat da, zuk horatzen duzu eta etxaiak inbogatzen duenean esbirro bat, 6 puntu min egiten diozu, eta zuntzitu baduz eta adibidez puntu bat gelditzen bazaizu, egiten zu 5 min eta puntu bat falta bazaio, 6 horietatik etxaiaren burura doa zuzen. Vale, jarraituko dugu. Egin, badabum. Vale, hau normalagoa, sobre hau. Bat gatik, 0-2 provocar et escudo divino. Lehen txandetarako oso eraginkorra izan daitekena, eta karta hau neutrala izango litzateke. Joango erona. Vale, bat gatik, 2 bat. Karta lapurtzen duzu eta buruari egiten diozu mina. Eta hau da astearen txarra bai. Hemen. 2 gatik, esbirro bat zure buruari erasotzera doanean, bere ondoan dagoen bati erasotzen dio. Hau da pikaroaren txat. Hemen. 4 gatik, 6 armadura, eta 4 kristal edo gutxiago balio duten esbirro bat inbogatzeko eraginkorra da. 7 gatik, 2 esbirro, hilda duen 2 esbirro berriro ere inbogatzen dituzu, eta hobetzeko 4 etxizo lehenago botatzea eraginkorra izango litzateke kasu honetan. Vale, guazen hemen azkenengo hirurak egitera. A ver. Seigatik, 5 armadura eta efektu extra bat gerlariaren txat. 3 gatik, 2 bat da. Eta 3 puntu min banatzen dira etxaien kontra aleatorio modu. Vale. 2 gatik, 8 puntu esbirro bati eta sobrekarga. Eta hau da astiaren txako, bueno, 7 gatik, 3 bat, eta zuntzitzen dutenean 8 gema balio duten esbirro bat inbokatzen duzu. Alde horretatik ez dago txarte eta dakautan neutrala hau den moduan. 5 gatik zuntzitzen du esbirro aleatorio bat, eta jokatzen badituzu 3 karta azken atxa duena, bere hau hobetzen du, bere bazen azken aurreko sobrari. Hau sobre berezia da. Ditugu 2 oso arraroak direnak eta gero epiko bat dena sobre handik. Berdina, 2 gatik, 8 puntu esbirro bati eta sobrekarga astiaren txako. Hau ere astia, osea, intxizua da, druida eta ez da astiak izango ditzatezke, baina bueno, 2 gatik, 2 bat, 2 aldeetako
etxizo bat ateratzen ditu, ikusatzen ditu, eta zureak gehiago balio badu, lapurtu egiten duzu. Eta astiaren txako, Pikoren txat, eta hori lehen esan duguna, esbirroa zuntzitzen du, eta azken atxa duen esbirroak erabiltzen badituzu, bere efektuak hobetzen dira. Laugatik, lau bost bat, inbogatzen duzuna eta zure eskuan hasieratik ez duzun karta bat baduzu, balioak egiten du 2 puntu bera edo 2 gema bera astiaren txako. Beste piko bat. Laugatik, 2 gema edo gutxiago balio dituen 3 esbirro inbogatzen dituzu. Eta paladinen txat izango litzateke eta guatzen azkeneko sobrarekin. Badabum, epiko nahiko txuzan ditugu. Bigatik, 2 bat. 2 puntu armadura lortzen duzu etxeak dituen esbirro bakoitzagatik. Ez dago txarto. Hemen. Paladinen txat, augerlaren txat. Hirugatik, 2 lau bat. Eta txanda maieran zure eroiari 3 puntu osasun irakzen du joango gara, beste karta normal. Laugatik, 4 lau bat. Eta inbokatzen duzunean zure osasuna gehi lau. Edo esbirro bati ere. Bat batengatik, 2 puntu mina egiten dio etxai bati, intxisoak erabiltzen duen karta bat da. Eta 3 puntu armadura baduzu, hobetzen du bere habilitatea edo bere magia. Eta azkenengoan beste epiko bat. Bederatzi batik, 2 lau bat. Txanda bukaeran dragoi bat rekrutatzen duzu. Beraz, hau izan dira olentzeroren bederatzi opari oso arraroak eta epikoak. Eta honekin agur esaten dizuet, hurrengora arte.